Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur eszenario tartarra prestatu behar dugu. Tartarra itzen dugunean, beti tortzen zaigu burura haragia edo arrainarena, baina gaur, prezizki, barazkiarena prestatu behar dugu. Neguko baratzea. Balio katean tokiko ekoizle eta eraldatzaile izateak elikadura sistema inklusiboagoa eta eraginkorragoa izatea laguntzen du. Gaurko prestatu behar dugu eszenario tartarra. Hortarako beharko dugu, gure eszenarioa, ja egosi dugu. Badugu eszenario gordine, tipule, arroltze gozie, eta gero pepinilloak eta salsa pikante pixka bat eta mostaza pixka batekin egingo dugu emultsionatu. Orden, hasiko gara manera honten. Inen dugulena erdie, eszenario egozie dagona erdie, behar dugu pure. Gutxi gora bera, horrela. Hau nahi dugu pureatu. Hau listo. Eta oraintxe txikituko dugu eszenario gozie. Orain xurituko dugu eszenario gordine 100 gramo eta gordinean txikituko dugu eta gehituko diogu gure eszenario egoziari. Orden, eszenario hau mozteko behar dugu alde plano bat, bai? Ordena egin dugu txikitu. Txikia.
Eta hau egituko dugu, ikusten duzuen bezala, 3 testuratugu azenariona, hau da egosia, gordina, eta hau purea. Bai? Orain, hemen dugu arroltze gozi bet. Eta alde batetik horrengoa jarriko dugu, eta hau ere txikituko dugu. Orain gure tipula ere txikituko dugu. Vale, hau ere bai. Hemendik 3 pepinillo. Txikiak dira, igual, lau jarriko dugu. Eta gauza bera, txikitzen dugu. Bueno. Baltzenekien azenarioa Ponpeiako bodegoietan irudikatuta agertzen dela. Hau dena ja dugu ja txikitua, beraz, hau da, gordinik atera, gordine, puxketan atera behar den aldea, eta ditu behar dugu gure azenario gurea ere. Eta nahasiko dugu hau dena.
gatza eta piper beltza eta pikante pixka bat botako dugu orain. Bale, emulsionatu behar dugu orain gure gorringoa. Eta behar dugu mostaza pikin bat. Kutsarada bat horrela. Eta oliokin emulsionatuko dugu. Eta hauxe, ja listo, prest egongo zen, eta orain platerian jarriko dugu. Bale, zerran bezala. Enplatatuko dugu. Horrela. Pizka bat gehixo. Pues... eta hemen, listo. Azenarioak bertze barazkiek baino energia gehiago ematen digu, zain bat baita. Bueno, hemen dugu azenario tartara. Plater diferente izatetik aparte, nahaztu dugu zapore desberdinak eta baita ere testura desberdinak. Horregatik da, hain txurosoa platera eta hain goxoa. Azenario tartarra, osagaiak. 400 gramo azenario xuritu, 50 mililitro olio, kollarakada bat mostaza, 3 ozpinetako pepino txiki, 15 gramo tipula, arrautza bat, gatza, piper beltza, saltza min zirrista bat.